nabarmena izan du gainera. Totalek 10 miliar euro urtero irabazten du, eta diru hori banatzen du akziodunei gehien bat, ikerketan pixka bat, baina gero langileentzat ez dute dituzte dirusariak igoarazi nahi behar den bezala. Kaixo guztioi eguerdion, ongi etorriak gurean gaur magazinera. Urriak 19 ditu, aste artea da. Frantzeko findegietan gatazka sektorial bat izaten hasi bazen ere, azterre soziala sektorian hitzetara zabaldu da, atzokoan ikusi genuen bezala, eta greba egin zuten aberastasunaren banaketa eskatzeko inflazioaren aurrean. Maite Ubiria kazetariarekin aztertuko dugu egoera. Eguerdion, Maite? Eguerdion. Beno, atzokoaren ostean begirunea gaur dago, Macronek hartuko dituen erabakien zen, izan ere gaurkoan onartu ditzakelako Frantziako aurrekontuak dekretu bidez. Zer suposatuko luke horrek? Bueno, horrek suposatuko luke, Macronek neurri batean bizkarra ematen diola elkarrizketaren bidez herritarrek eman ezizkieten sostengu horiek osatzeari. Hau da, berak ez da bateko gehiengoa Asamblea Nazionalean, behartuta dago elkarrizketaren bidez adostasunetara iristeko, baina ematen du beste zirrikitu bat bilatu nahi dula, entxeatu nahi dula, eta nik esango nuke horrekin erakusten dula baitare, bere bigarren agintaldi hontan, zen olako tonoa hartu du Emmanuel Macronek, ez? Kalean ezinegona handia dago, krisiak pilatu direlako, eta gehien bat, bere lehenengo agintaldian gertatu bezala, kalean piztu dalako injustiziaren sentimendu oso zabala. Findegietan abiatu zen grebak erakutsi du, handik aratago edo sektore horren aratago badagola ezin egon bat ikusten dalako krisi honetan hainbat enpresek ondasuna pilatu dituztelako, inoiz baino mozkin altuagoa lortu dituztelako, akziodunen artean banaketa berezia egin dutelako, eta anartean herritar askok lan egiten dutela eta oso gogor egunero ez dute baliabide nahikorik bizitza duina bat eramateko. Eta zentzortan hor kokatu da erdigunean eztabaida hori, eta eztabaida horren aurrean Macronek bi aukera ditu, lehenengoa erantzutea, lehenengo agintaldian egin zuen bezala, txaleko hori dunei erantzun zien bezala, eta horrek piztuko du haserrea kalean, eta nolabait betikotuko du krisi soziala, edo elkarrizketaren bidez beste bide bat zabaltzea. Momentuz ematen du bigarren aukera hortan lerratuta dagola frantses presidentea. Izan ere, horietako erabaki bat hartuko balu, hau da, dekretu bidez onartzea eta elkarrizketa albo batera ustea, ez dakit honek bide bat zabaluko lukeen beste arau batzuk horrela ere onartzeko, pentsioen erreforma esaterako. Hori da arrisku nagusia, eta nik uste atzo kaleetan ikusi duguna izan dela lehenengo pultxo bat. Hau da, 3-4 egunetan antolatu da greba orokor bat, greba horren jarraipena ez da erabatekoa izan, baina egia da milaka eta milaka herritar kalera atera direla lansari justuago batzuk eskatzeko, abisu bat eman dute, eta nik uste dut atzo bizi izan duguna izan dela beroketa ariketa bat, jakina dalako urtebuka eran bi erreforma importantei bide eman nahi dielako gobernuak. Lehenengo eta behin aipatu duzun bezala erretreten erreforma, hau da erretret hartzeko adina gibelatuz, eta bigarrena baitare importantea dana da langabezi sariaren inguruko erreforma nun murrizketa berriak iragartzen dire. Macronek urratsa ematen baldin badu aurrekontuekin 49.3 kapitulo da artikulu hori erabiltzeko, zergatik ez duke erabiliko, bai erretreten erreforma, bai lan sarien edo desenpleguaren inguruko sarien gainean. Eta nik uste hor sindikatuek bai nahi dutela benetako pultxo bat prestatu ondoko asteotan.
Ikusiko da erabakiaren arabera ere zenolako erantzuna izango den kaleetan, aipatutako mobilizazio horiek jarraipena izango duten, eta aipatu dugu ezta Total Energies findegietan greba hasi zela, sektore horretan hasi zela greba, eta egunetik egunera gogortu joan dela, izan ere irailaren 29 ari dira protestan, soldaten igoera hori eskatzeko, eta gaur badirudi akordio batera heltzeko mugarri izan daitekela eguna. Ez dakit horretarako tartea ikusten duzun, zer izango litzateken beharrezko akordio batera heltzeko? Bai, behin-behineko akordio bat sinatu zen dagoeneko junden ostiralean, baina bigarren sindikatua dan CGT-ek ez zuen babestu. CGT-ek eskatzen du soldata emendaketa azkarrago bat, 10%, eta Totalek onartu du dagoeneko behineko akordio horren bidez 7% igotzea, eta hortaz gain aparteko lansari bat ematea langilei. Zentzurtan, nik uste CGT-ek bazeukala asmoa pultsoa mantentzeko eta edatzeko atzoko mobilizazio egunari begira, eta egia da, atzo jaso zen erantzunarekin, ez direla aukera handiak ikusten, greba luze bati bide emateko, kontutan izanik greba aski luze izan dela, kontutan izanik dagoneko emaitza batzuk lortu direla, eta kontutan izanik hemendikan 3 egunetara omia zainduko opor garaia iritsiko dela, milaka herritarrek hartuko dutela autoa, eta momentu hontan greba jarraitzen baldin bada eta eskasia jarraitzen baldin bada, alde dagoen iritzi publiko hori agian sindikatuaren kontra itzuli daiteke. Nik uste faktore hori maigainean egongo direla, greba horren bidez lortu dela nolabait interkorrelazio bat plantan ematea, baina oso importantea izango da sindikatuentzako indarkorrelazio hori zapustu ordez, nolabait areagotu edo indartu ondoko aste eta hilabeteotan eman behar dituzten borrokak aintzina eramateko. Ez daki faktore hori mai gainean egongo da, pentsatzen dute baietz, eta segurazki horrek albideratu dezake akordio bat bilatzea findategietan, zeren finean sindikatuek aldute aldarrikatu garaipen bat, hau da, astetan Total Energiek ezun inolako elkarrizketarik zabaldu nahi izan sindikatuekin, hilabetetan nolabaiteko mespretsua pairatu duten, eta aldiz mobilizazio askarra plantan emanez lortu dituzte behin-behineko emaitzak, segurazki bide bat zabaltzen lansarien inguruan eman berdan beste negoziaketa prozesuei begira. Zentzurtan, sinatzen baldin bada finean akordio hori, segurazki baldintza berriak eskuratuko lirateke borroka berri batzuk emateko ondoko garaietan. Ikusiko da akordio horretarako aukera egoten den datozen egunotan eta zenolako bilakaera duen honek guztiak. Maite Ubiria, eskerrik asko gaurkoan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei. Eta bestalde, hiritarren argindar beharra bermatzeko neurri sortari eutsi dio Madrilgo gobernuak eskuinaren eta enpresa buruen prezioaren aurrean. Galdara komunitarioentzako neurriak iragarri dituzte, kontsumitzaile kalteberentzako deskontuak ere, eta bonus soziala indartzea adostu du. Guztira, 3.000 milioi euro mobilizatuko ditu 2023ko aurrekontu orokorren kontura, faktura energetikoa familiei 140 jaisteko. Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidenteak senatuan adierazi du inor ere ez dela sukaldea edota berogailua pizteko baliabiderik gabe geratuko. Enpresa handiek ahalegina egin behar dutela berretsi du gainera eskuinaren kritikapean. Pero lo que sí deben tener claros nuestros ciudadanos es que no estamos, o mejor dicho, nos estamos preparando para todas las eventualidades y que ellos pueden estar tranquilos. No se van a adoptar medidas drásticas, no va a haber apagones, ni racionamientos, ni ninguna de esas escenas apocalípticas que pronostican los creadores de bulos. A ningún hogar español le va a faltar energía para iluminarse, para calentarse y para cocinar este invierno. Madrileko aktualitate politikoari begira jarriko gara segituan, Iñigo Aduriz, eldiario.euzko kazetariarekin, eguerdion Iñigo. Eguerdion, kaixo, zer moduz. Entzun berri ditugu Pedro Sánchezen hitzak, lasaitasun mezu hori zabaltzeko asmoz, iragarritako neurriak plazarotzen zituen bitartean. Ez dakit lasaitasunareko tartea badagoen neurri hauen ondotik, zer deritzozu? Nik uste diskurtso aldaketa bat egon dela Pedro Sánchezen aldetik. Orain dela hilabete edo hilabete pare bat,
gogoratu beharra daukagu nola behin eta berriro esaten ziguten, hori, energiaren mozketak egon zitezkeela negu honetan, agian murrizketak egongo liratekela gasaren eta elektrizitatearen inguruan, eta negu gordin baterako prest egon behar ginela, eta badirudi atzo Pedro Sánchezek esandakoarekin eszenatoki hori hobetzen dela, edo behintzat ez dagoela murrizketen beldur hori. Gobernutik esaten digutena da, etxeko lanak ondo egin direla, ez bakarrik estatuan, baita Europar Batasunean ere, eta gasa aurrezteko neurri horiek serio hartu dituztela administrazio guztiek, eta horregatik ikusten dutela eszenatoki positiboago hori, ez. Hala ere, lehen komentatzen zenuen bezala, 3.000 milioiko plan bat edo neurriak onartu zituen atzo ministroen kontseiluak, eta deigarriena da, edo nabarmena dena da, hori, deskontuak igoko direla, herritar ezaugarrienentzako, eta horrek ere alde batetik aurreztea eta baita ere energia hauen suministro hori bermatzea bilatzen dutela, ez? Gero ere, baita ere nabarmena da nola enpresa handienei prezio erregulatutik ateratzeko behar hori nola jarri duten ere legean, ez, edo dekretu horretan. Eta horrek ahalbidetuko du, seguraski, herritarren faktura hori jeisten laguntzea. Energia alde batetik, baina egunotan ere eztabaida piztu duena edo zerezan eman duela izan da translegea, izan ere ari zuzenketak egiteko epea berriro luzatzeko PSOEk eta PPek egindako eskaerari oniritzia eman zaio, eta honek arrabotsa sortu du PSOE alderdiaren barnean ere. Ez dakit araua markatu, ez dakit nola interpretatu daiteken gertatzen ari den guztia hau Iñigo. Hau legegintzaldira hasi zenetik daukan erronka nagusienetako bat da gobernuak, ez? Egia da, PSOEk koalizio gobernua eratu zen arte, adibidez genero autodeterminazioaren alde agertu zela aldi askotan, baita parlamentuetan ere, eta 2019tik ona jarrera hori aldatu dela PSOEko alde batean, eta beraiei norberari feminismo tradizionalaren barruan sartzen diren buruzagien artean batez ere. Ez dutelako argi ikusten genero autodeterminazioaren inguruko neurria, ez. Hala ere, gogoratu beharra dago translegearen onarpena, eta baita ere genero autodeterminazioaren onarpena gobernua eratu zen momentuko PSOE eta Unidas Podemosen arteko akordio horretan sartu zela, eta beraz gobernuaren konpromezua dela ez bakarrik Unidas Podemos eta PSOEren artean, baizik eta baita ere parlamentuan dituzten bazkideen artean. Zer erakusten duen atzerapen honek, eta da beste atzerapen bat, eta gehitu daitekeela orain dela 3 urtetik ikusi ditugun atzerapenei, badirudiela PSOEren alde horretan barruan dituzten ikamikek ez dietela uzten aurrera joaten, ez? Eta badirudiela lege honen etorkizuna, ez dakit, nahiko beltz ikusten dutela, batez ere Unidas Podemosen aldetik. Eta bestalde ere komentatzea, pentsioen erreforma zinpututan ote dagoen, eta nire asteburuan Madrilgo kaleak hartu zituzten pentsiodunek, eta ohartarazpen bat ere etorri delako Espainiako bankutik, esanez igoera hori ez dela ona izango, eta eskatu zerrenta paktu bat sinatzea, baita ere pentsiodunei, ez dakiten nola ikusten duzun egoera, hori posible izango litzateken, aukera baliozko izango litzateken?
Bueno, errenta paktu hori beharrezkoa litzateke, baina nik uste hori patronala eta enpresarioak ez daudela, edo ez dutela errealitatea ikusi nahi. Ze, gogoratu beharra dago, ze kontestu inflazionistan gauden sartuta, ez? Eta testu inguru horretan, da gobernuak eta sindikatuek planteatzen duten pensioen gorakada hori, ez? Badirudi gobernuaren barne badagoela konpromezu hori inflazioaren araberako igoera izatearena, baina, egia da patronalak eta komentatzen zenuen Espainiako bankuak eta horrelako organismoek ez dutela hain garbi ikusten, baina nik uste nabarmena dela, behin eta berriro gobernuaren barne esaten digutela, inflazioaren inguruan igoko dituzela pentsioak, naiz eta inflazio hori 110%an kokatu. Beste arazo bat edo beste erronka bat izango da soldaten igoera, eta badirudi puntu horretan ez dagoela hain argi zein den gobernuaren jarrera edo hainbeste igotzeko konpromezu hori. Ikusiko da, datozen egunotan ere, hori setzen joaten ote den. Inigo Aduriz, mila esker beste behin gurean izatagatik. Eskerrik asko zuei leire. Soldatei lotuta eta ekonomia gaiekin jarraituta, sektore publikoko langileek bizi duten lan baldintzen gainbehera eta behin-behinekotasuna salatzeko protesta egin duela sindikatuak gaurkoan Bilbon, eta Iruñean ere, Aiara Deurreta lankidea Bilbon egindako geztekatean izan da. Aurrera, Aiara. Hego Euskal Herriko langile publikoen lan baldintzen okertzea salatzeko eta kontsolidazioa eskatzeko protesta egin du ELA sindikatuak Bilbon. Zehazki, EAJaren eta EH Bilduren egoitzen artean gizakatea egin du sindikatuak eta ondoren manifestazioa. Horrez gain, Iruñean ere kalera atera dira eta Nafarroako gobernuaren atarian elkarretaratzea egin du Euskal sindikatuak. Izan ere, ELAk eskatu die Euskal Herriko alderdiei arduraz jokatzeko eta langile publikoen baldintzan Madrilen esku utzi beharrean euren eskumenak berriro berreskuratzeko deia egin du sindikatuak. Alderdi politikoak eta gure erakundeen inkoherentzia argi azaleratu nahi dugu. Ezin da alde batetik esan herri honetako zerbitzu publikoak indartu behar direla eta bestetik kobertura ematea soldata almenan, eroste almenan 120ko erosalmenaren galera eta 10 langiletik 4 behin-behineko egotea. Hau da, enpleguan, azken Bizkaiko metalgintzako langileek hitzarmena negoziatzen jarraitzen dute patronalarekin, abenduan hasitako negoziazioek momentuz ez dute akordiorik lortu, eta ELA Lab, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek patronalaren jarrera salatu dute, negoziazioak blokeatzea egozten diote. Langileen erosa ahalmena bermatuko duen soldata igoera eskatzen dute sindikatuek, eta hori lortu ezean, deitutako 3 greba egunak mantenduko dituzte. Grebak bertan bera usteko edukiak egon behar dira mahai gainean, eta gaur ez daude. Guk esaten duguna da oso urrutik gaudela, ze negoziazioa blokeatuta dago. Osea, esan dezakeguna da negoziazioa oraindik ez dela hasi FEBEMen jarreragatik. Gure jarrera argia da, baditugu gainea 3 egun greba, 3 egun konbokatuta. Hortaz, negoziatzen jarraituko dugu, baina borrokarekin ere, hortaz ikusi beharko dugu, hurrengo pausoak eta nolakoa diren. Grebak bertan bera usteko edukiak egon behar dira mahai gainean, eta gaur ez daude. Patronala jarri zuena izan zen soldata proposamen bat, zein gure ustetan oso urrun dagoen nahi duguna. Gu nahi duguna da KPI goerak urte bakoitzean. Bati bat eskubideak, langile guztien, metaleko langileon eskubideak eguneratzea. Baina bebai gehituko neban, iaz, pasan urtean, ere adostuta zegoen aurreko hitzarmenetik igoera batzuk, eta ez daude taularik ere, zeren judizializatuta dago egoera hura.
Eta azken aldian, hautzak arrotu ditu abiadura handiko trenak. Oraindik zehazteke dago Euskal Y-koaren eta Nafarroako HTaren lotunea, baina badirudi Bernardo Ziriza kontseilariak garbi duela. Xehetasun gehiagoren berri izateko, Udane Arbeo lankidea dugu bestaldean, Ezkioko geltokitik gertu. Zein pututan aurkitzen da azpiegitura, Udane? Bernardo Ziriza lurralde kohesiorako kontseilariak argi utzi du HTaren loturaren inguruko apustua zein den, bera apustua zein den, alegia Euskalia eta Nafarroko HT lotuko dituen konexioa Gasteizik egitea nahi duela adierazi du, eta hori hala Nafarroko gobernuaren jarrera finkatu du afera honen aurrean. Besteak beste aukerarik merkeena delako. Dena den, oraindik erabakia behin betikoa ez da, izan ere azterketak egin behar dituzte, hala ere esan bezala Zirizak bere apustua zinen adierazi du, jasangarriena dela ziurtatu du berak, izan ere Ezkiotik egin beharko balitzateke, Aralarko mendiak zulatu beharko lituzkete, 20 kilometroko tunelak eginez. Dena den, Nafarrako zenbait alderdik, Ezkioko aukeraren alde egin dute, besteak beste Navarra sumak edo eta geroa baik. Une honetan, Ezkioko estazioaren aurrean aurkitzen gara, hemen atzean ikusi dezakezue, ez dago mugimendu handirik, oraindik obra guztiz amaitzeke daude, baina horretarako gutxi faltako litzatekela esan dezakegu. Bestalde, testuinguru honetan Espainiako Ministerioarekin azken bilera iraian egin zen, Nafarrako gobernua Raquel Sánchez garraio ministroarekin bertaratu zen eta bildu zen, eta bertan zehaztu zen edo eta erabaki zen Altsasuko zatiarekin, hau da, Gasteiz eta Iruña lotuko dituen zatiarekin aurrerantz jarraitza. Horrek badirudi Gasteizko apustuaren alde egin dutela edo eta hori lehenesten dutela eta Ezkioko lotunea edo eta aukera baztertzen dutela. Milioiak eta milioiak urtero aurrekontuetan abiadura handiko trenaren obretara bideratzen diren kopuruak. 16 urte igaro dira obrak hasi zituztenetik eta HTan erakundek ezarretako dirua handituz joan da. Dagoeneko azpiegitura horren gastua 5.000 milioi euro ingurukoa da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Hala ere, oraindik geltoki eta zati batzuk egiteko daude eta azken gastuen aurreikuspena 10.000 milioi eurokoa izan daitekela uste da, ELA sindikatuaren eta EH Bilduren arabera. Datorren urteko aurrekontuei dagokienez, Espainiatik behintzat 118 milioi euro bideratuko dituzte Euskal Herritik igaroko den HTaren obrekin jarraitzeko. Bada diru kopuruak handitzen doa zen heinean, azpiegituraren amaiera data ere atzeratzen doa. Bueno, sí. A mí, ciertamente, tampoco me ha pillado de sorpresa. Euskal Herriari dagokionean gainera, Euskal Idelakoaren eta Iruñaren arteko lotura nondik egingo den oraindik erabakitzeke dago, Gasteiztik edo Ezkiotik egingo den alegia. Hala ere momentuz bi obrekin aurrerantz jarraitza erabaki dute. Dena den, Espainiako gobernuak urtebete atzeratu du Gasteitza edo Ezkio aukeratzaren azken erabakiaren data, baina zenbait aditu diote Gasteizen aldeko apustua eginda dagoela. Azpiegitura honen puzlea osatzeko Iñaki Petxarroman Berriako kazetari izan dugu magazinean, osatzeke dauden zatiak izan ditu izpide. Mendebaldeko zatian Euskaliari dagokion zatia dago aurreratuen, horre esan genezake azpiegitura lana plataforma ia osatuta dagola, faltako litzake hor bereziki Bergarako lotunea, eta gero eratzen da bereziki tren geltokien afera eta hiriburuetako sarrerak egokitzea. Sailburuak berak aitortzen zuen, inaugurazioa 2028ra edo atzeratuko dela. Baina hori ere ikusi beharko da, ez? Nik uste hamarkada hau behintzat beharko dutela hori dena egiteko. HTren afera honetan, Bilboko alkate Juan Mari Agurtori abandoko geltokian lurperatzeko obren inguruan galdetu diote Radio Euskadin, eta honako hau erantzun du. Es uno de esos procesos que no va al ritmo que nos gustaría, que no tiene la alta velocidad que nos gustaría. Aburtok adierazi duenez, uda aurretik hartu zuten iraian izango zelako konpromisoa. Iraia ordea pasada, urria pasatzen ari da eta oraindik ez dute informazio azterlanik. Bilboko alkatea gaineratu du, behin baino gehiagotan adierazi diola ministerioari herritarrek proiektu honetan sinistari uzteko arriskua dutela, frustrazio handiegia daramatelako, atzerapen gehiegi daramatelako.
Eta beste azpiegitura bat, Urdaibain eraikin nahi duten Guggenheim Museoaren arira desadostasunak agerikoak egin dira azken egunotan Eusko Jaurlaritzaren eta Diputazioaren artean, Udane? Bingen Zupiriak Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak adierazi du Guggenheim Museoa kudeatzen duen lantaldea eta Bizkaiko Foru Aldundia konbentzituta daudela Urdaibaien egin asmo den Guggenheim Museoaren beharrizana. Zupiriaren iritziz garapen ekonomiko iraunkorra posible egingo duen erabakiak hartzea behar du Urdaibaik. Zupiriaren hitzetan museo berri batek eduki lezake bere ekarpena, baina garrantzitsua da era berean naturguneak zaintzen jarraitzea edota bestelako jarduera ekonomiko batzuk sustatzen jarraitzea, baita garraioari bultzada bat ematea. Horrez gain azaldu du erakunde asko daudela egitasmoan zeresana dutenak eta denen arteko lankidetzak ekarriko duela Urdaibaik eta Busturialdeak datozen urteetan garatzen jarraitzea garapen berri bat emanik. Eta beraz oraindik ikusteko dago Guggenheim Urdaibaien egin asmoa den Guggenheim Museoaren proiektua zertan geldituko den. Eskerrik asko Udane. Eta kulturan Argentinan aurkeztu dute Black is Beltza 2 Ainhoa filma. Bidaia luzea egiten ari da Ainhoa. Filmak 2 estreinaldi izango ditu, bat Buenos Airesen eta bestea Rosarion. Bihotzarekin ikusi behar den pelikula dela azpimarratu du Muguruzak, eta Argentinako zinemaretuetan bihartik aurrera eskainiko da. Bertan da, Marcos Tedin gure berri emaile berezia. Aurrera, Marcos. Bidaia luzea egiten ari da Ainhoa eta gaur Buenos Airesera heldu da. Hemen dago ere Fermin Muguruza, Argentinako hiriburuan. Black is Beltza filma aurkezten, Ainhoaren historia kontatuko duen pelikula berria. Zuzendariak gaur prentzaurreko bat eskaini du, eta pelikulak 2 estenali izango ditu, bat Buenos Airesen bertan, eta bestea Rosarion. Avant premier ere egingo dute, 700 personentzako areto batean. Bai Muguruza, bai ekoizle argentinarrak oso pozik azaldu dira egindako lanarekin, eta uste dute argentinarrok unkituko gaituen pelikula bat izango dela. Muguruzak esan du bihotzarekin ikusi behar den pelikula bat dala, eta aztenetan ikusiko dugu zelan hartzen duten argentinarrok film berri hau. Oye, ¿de dónde son ustedes? ¿Nosotros? ¿Holandeses? ¿Ah, sí? Ustedes no son holandeses, son vascos. Mi papá era vasco, beltza naiz eta harro nago. Yo le guardo el secreto, pero tú me enseñas euskera. Yo empiezo a pensar en la segunda película. Enseguida tenía en mente volver otra vez a estar con el mismo equipo de trabajo. Entonces a volver a contar con ellos, ¿no? Hubo un hecho luctuoso también en este momento, que es la muerte de mi hermano, y es un revulsivo para que yo vaya a hacer esta película, para que se convierta en una misión, el intentar conseguir contar esta historia, la historia de Ainhoa, pero que a la vez también es nuestra historia. Somos soñadores, ¿no? Y pecamos a veces de ingenuos. Pero también eso nos hace caminar, ¿no? Nos hace también más fuertes, nos hace volver a levantarnos. Muchas veces, como decía el poeta Pessoa, tenemos que aprender a hacer de cada caída un paso de danza. Y eso es lo que hacemos nosotros al final, ¿no? Seguir bailando como los gigantes de San Fermín, porque si no bailan están muertos. They killed my mother. They made my father disappear. I went there looking for the truth. Eta Tortxurrok jaialdiak bere 27. edizioaren egitaragua ezagutzera eman du. Denera 17 talde izango dira, 9 estreinu eta askoz ere gehiago. Beste urte batez askatasun taupadak izango dira protagonista Euskal Herriko elkartasun jaialdi handienean. Informazio horrekin utziko zaituztegu eta segituan izango gara bueltan, eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan gurean izango dugu Jasone Agirre EH Bilduren legebiltzarkidea. Orain arte. Atortxurroken 27. edizioa ospatuko da abenduaren 17an Atarrabian. Agurdoinuak eta elkartasuna tonaka beste urte batez, osotara 17 talde eta 9 estreinu izanen dira. Aurten esate baterako Sociedad Alkoholika, Merina Gris edo Mafalda taldeak egonen dira bertan. Berriro ere askatasun taupadak izango dira protagonista Euskal Herriko elkartasun jaialdirik handienean. Euskal Herriko elkartasun jaialdirik handienak beste edizio bat ospatuko du azaroaren 17an Atarrabian. Atortxurrok duela 23 urte 2 helburu eta konpromiso batekin jaio zen ekimena da. Helburuak euskal preso politiko eta haien senideak pairatzen zuten dispertsioa salatzea eta honek suposatzen zituen gastu ekonomikoi aurre egitea. Konpromiso aldiz, errepresaliatu politikoen gaia behin betiko konponduta egon arte lanean jarraitzea. Hau da, denak etxean eta aske egon arte.
Oraindik badalanik baino asko dira 23 urte eta 26 edizio luze horietan emandako pausoak. Eta urtengoan, gertu lelopean ez, gertu horrekin azaldu nahi izan dugu gure helburua, Atortxurroken helburua gertu dagoela, gertu ditugula euskal preso politiko gehienak, eta gertu gaudela, pres gaudela, bideo horri ez, dispertsioaren bideo horri amaiera jartzeko. Aurten alegin berezia egin nahi izan dute eta horren isla da aurkeztu berri duten kartela. Guztiera 17 musika talde eta aularatuko dira, zeinetatik 9 lehen aldiz parte hartuko dute Atortxurroken. La Furia, Bulego, Angelus Apatrida, Merina Gris, Segismundo Toxikomano, Odolkiak Ordainetan, Brigadeloko Odei Barroso eta Raimundo Alkanastero. Horiekin batera agurdoinuak ekarriko dituzten edo itzuleran izanen diren taldeak badaude. Nabarmentzeko, eskakeitanen azkenengo kontzertuetako bat izango dela, eta bestetik, hemen Iruñeko Nafarroko El Trono de Judasen itzulera bira txiki horretako geldialdi bat ere aterraian izango dela. Eta kartela borobiltzeko Mafalda, Nogen, S.A.F.U, Tremenda Jauria eta DJ Plan B. Azken hau izango da udako ediziotik errepikatu den bakarra, eta arrakasta ikusita ezin utzik egin. Musika eta aldarrikapena uztartzen duen jaialdi berezia dugu Atortxurrok. Euskal preso politikoen dispertsioan aurrepauso asko lortu badira ere oraindik 178 euskal preso politiko daude. Zeinetatik 44 Espainiar eta Frantziar estatuetako espetxeetan daude. Atarrabian abenduaren 17an ospatuko den 27. edizioaren sarrerak dagoeneko salgai daude 25 euroko prezioan. Txeguak, ez dakit, orotarikoak. Ni iritsi, gitarra konektatu eta dena topera. Zen kontzertu bakoitzan nola historia berri bat. Niretzat toperenak, egia esan da. Y luego, pues con responsabilidad, porque igual cuando lo vives en primera persona, que yo lo he vivido, igual no eres consciente del momento y de la trascendencia que luego puede tener para tu carrera un primer disco. Izan zen, lehenengo diskoaren grabaketan, baina argi geneukan ja urrengoa, izan barzela laizter eta gainera izan barzela super jamaikano. Eta nik uste dute helburu berbera geneukala bai Eskabidanek eta bai Pants Recordsek, ez? Euskarazko regea plazara jarkitzea. Ez zeuden bibide, edo aurrera gora atope, edo hor bukatzea taldea. Nik askotan esan dut, jendea galdetzean, uste dutela, Nafarroan azken bolan egon den talderik interesgarrienetariko bat, ez? Ikusten da oso harreman hona dakatela, parre asko egiten dutela eta beraien artean lagunak dirala. Ere bai, eta kutsatzen dute beraien arteko giro hori ere bai. Momo txorro kemen txuen, eromen ezkal gara. Lantzeko txistuen, zortziko araien garra. Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dakagu Jasone Agirre, EH Bilduren legebiltzarkidea, eguerdion ongi etorri. Eguerdion, da, eskerrik asko. Krisi testu inguruan murgilduta dago aktualitatea, eta edabideak ere testu inguru horren parte gara, saia egiten ari da, ez da garaiotan desinformazioari aurre egitea, zerbitzu publiko duin bate eskaintzea, eta egunotan testu inguru horretan ere jakin dugu Eusko Jaurlaritzak 6 milioi emango dituela edabide handiontzako laguntza gisa. Nola ikusten duzu auzia? Aurten 6 milioi izango diez, igez 5 milioi izen ziren. Igez hor diru laguntza horren barruen bakarri sartu ziren komunikabide handizek eta euskarazko komunikabide guztizek kanpoen geratu ziren. Aurten, nino dekretu ezin izen dut ikusi, baina antza denez euskarazko komunikabide barruen sartutu egongo die. Bada modu bat onartzeko, Jaurlaritzako onartzeko, igez inzan banaketa edo ezala justu izen. Milioi bat gehiago da.
20% gehiago. Ze diru helduko da euskarazko komunikabidetara hori da goin galdera, ez? Igez 5 milioi horrek beste batzuentzat izen zien danak, oin ez dakit, susmuedeket beste milioi hori izango dala euskarazko eta komunikabide digitalentzako bai. Igez metafora bat erabilina ben, eta esan aben, komunikabide horren neurrireiniko jantzi dotore bazala, eta beste gainontzeko komunikabideek narrutzik itxizila. Aurten, dinor, lehenengo dekretu begitu ikusi inbiko da, baina susmuedeket izango dela bebai jantzize batzuentzako eta zuontzako bikinitxo bat edo bikini tanga bat, ez? Horrekin estalibiko zuez deko zuzan gaztu danak. Gero ja, herri ordezkari bezala eta esker independentistako ordezkari bezala, aztertu behar dugu, ez? Ikusi kontrolatu behar dugu, zetara bideratzen dan diru publikoe. Eta igez guken ginen azterketie, eta ikusten zen, diru hori esala, exigentzia bako diru bazala, diru publiko emoten jakien komunikabide horrei esate baterako, ez dakit euskarazko albiste gehiago osartzeko konpromiso barik, edo ez dakit euren berrikuntzarako erabiltzeko exigentzia barik, diru hori izan, euren gastuentzako eta modu gordinen esan da, bideragarrizek ez diesan komunikabide batzuik laguntzeko, hau da, gabonetako paga estra ordaintzeko. Zilegi da, baina diru publikue ez dakit horretarako, ez dut uste horretarako bideratu berdanik. Gero bestetik, komunikabide horren artien, zelan banatzen da diru, ez? Irismena da erabiltzen den irizpidea, zelan neurtzen da audientzia, ez? Esan digun, gaur egun dauen tresna bakarra da ziez, eta ziez da inkesta bat, eta inkesta horren barruan esate baterako ez diez hartzen euskarazko edabideek euren osotasunien. Ez deku audientzia neurtzeko gure sistema propiorik, ez? Hori gero diru banaketa hori modu justuen eiteko. Beraz, kautela guztiekin, zuhurtzia guztiaz ikusten dugu dekretu hau, eta kopuruei begitu ezkero, esate baterako, ez? 6 milioi horre diez diru laguntzetan joango dienak. Euskarazko komunikabideek euren osotasunien, 78 komunikabide diez, euren osotasunien 7,7 milioi jasotzen izen dabiez urtien. Orduen, uste dute, argi dauela hor, desoreka galanta dauela. Eta baino, dekretu honek modu baten aitortzen dau, desoreka hori egon dela, baina ez dut uste desoreka horri konponbiderik emongo dutzenik dekretu honek. Beraz, zera esango zenuke Euskal Edabideok behar bezala zainduta gaude? Barkatu? Euskal Edabideok, Euskal Herri mailako edabideok behar bezala zainduta gaude? Ez dut uste behar bezala zaindute dauzenik euskarazko komunikabideek. Eta hau herri ordezkari bezala dinot. Zein da gure helburue komunikabideekin? Herri bezala dekusen helburuekin bat dator hemen komunikabideekin dauen politika estrategikoa da? Hemen ikusten da dirurik gehien jasoten dabien komunikabideek, eta ez da bakarri diru, hau da diru laguntza berezi bat, baina komunikabide handizek batipat jasotzen dabie dirue publizitate instituzionalaren bidez. Zelan banatzen da publizitate hori? Euskarazko edabideek jasotzen duzue publizitate instituzionalek? Edabide handi horrek laguntzen dabie euskal komunikazio esparru bat sortzeko, sendotzeko? Ez. Kontrara, komunikabide horrek ez da bi euskara bultzatzen, komunikabide horrek dekien erreferentzialiade marko hori espainola da, kasu gehienetan, eta horrek ez da laguntzen guk nazio edo herri bezala bihar dugun euskarazko edo euskal komunikazio esparru bat sortzen. Eta Joseba Sarrionandia aitetuko hemen, berak esaten dau gu ez garela nazio bat, ez dekuleko euskal komunikazio esparrurik. Ez deku komunikazio esparru bat, gu geu identifikaute sentiduko garena, gu geu hori garatzen lagunduko dabena, eta gu geu hori barik ez deko zentzunik ezer. Edabidetatik hezkuntzara ere egingo dugu salto, Eusko Legebiltzarrean urte politiko honetan dagoen erronka nagusienetako bat delako, hezkuntza lege hori aurrera ateratzearena. Euskarak zintoki izango du lege honetan?
Nik uste dut eukingo dau, gure aldetik behintzet, eta holan dau sinatute adostutako oinarrizetan eukingo dau, berai dagokion lekue. Gogoratu behar da, ondino, akordio bat dauela, ondino aurre proiektu bat dala zer publikoen aurkeztu dana, eta lege horren tramitazioa uste dugu urte amaierarako edo datorren urte hasierarako izango dala. Eta horretan gu fidelak izango gara, guk sinatutako akordio horri fidelak, eta uste dute euskarak ukingo dabela, berai dagokion lekue. Hau oso lotute dator aurretik esandako guztiziaz. Hezkuntza oso lotute dau komunikabideekin, bai hezkuntza bera bakarrik ezin daudan hain. Gure gaztiek euskaldun du gure baduz, eta gure badu euskaldun aktiboek izen daitezan, lotute joan bidabie bai hezkuntzak, komunikabideek, entretenimenduek, guzti hori osotasun bada. Eleaniztasuna hitz egiten da Zirriborroan, zelan definituko zenukete eleanistasun hori? Eleaniztasuna da guk gaitasuna eukitie printzipioz hiru hizkuntzatan komunikatzeko, komuniketako, bai euskeraz, bai gazteleraz, bai inglesez eta albalitz frantsesez bai. Baina beti be ez da astu behar hemen hizkuntza gitxitu badauela eta hizkuntza hori euskeria da. Eta orduen eleaniztasuna izango da, helburue, baina beti be arreta berezi bat edo indar berezi bat eukin biherko dau euskeriek hori dalako gure hizkuntza eta hizkuntza gutxitu edalako, baina bai gure dugune da, gure gaztiek eskolatik urteten da bienien, hiru hizkuntza horretan komuniketako gaitasune eukitia. Iruretan baina, eta batez euskaraz maila beria. Euskara ardatz izango duen eredua enean hori da. Gure proposamena da, eta holan dauz sinatute be bai, eskola guztizek eukinbiko dabie euren hizkuntz proiektue. Eta helburua izango da, 16 urteaz, eskola amaitzen da bienien geure gaztiek, Europako estandarreko B2 maila hori eukitia. Eta horretarako legiek albidetu biko dau, eta lagundu eta bultzatu biko dau, hori posible izan daiten, ze badakigu, ez dala bardine, B2 eukitie abaltzizketan, ja, unbetatik badekina, edo barakaldon. Eta orduen, etxetik euskerien ez dakarrien horrei, gehiago lagundu biko jaki. Eta hori, lehien jasota egon biko dau. Euskararen alor horretan konkrezio falta dagoela kritikatu dute hezkuntza eragileek. Zuek ados zaudete, erabiltzen ari diren terminoekin, eroso zaudete? Guk, esan bezala, ondino, geuzai euren neurriz emon bierzak, ondino aurre proiektu da. Eta bai gauza batzuk zehaztu inbier diez hobeto, eta hori da, hemendik aurrerako lana, zuzenketak egiten dienien eta hori ja zehazten joeten dago badeku hezkuntza lan talde oso on bat, eta horretan dabil. Hau da, entzuketa fase publikoa daue bai, eta esate baterako oso interesgarri die, pasan hastien kontseiluko beste hezkuntza eta euskalgintzako beste eragile batzuekin batera aurkezturiko proposamenak oso interesgarri die, eta oso aintzakotzat hartzekoek. Eta da momentu, zer oinarri orokorretatik beste jauzi bat eiteko ja zer zehatzietara. Eta hori bai gure kompromiso oso da, eta nik uste dut inok ez da bela hori zalantzan ipiniko gu fidelak izango garela sinaturiko eta lorturiko akordio horrekin. Dena den, aipatu izan duzu, ez? Euskararen erronka ez dagoela soilik hezkuntzan aratago doan afera badelako, eta erabileran dago orain erronka nagusinetakoa. Zer da engertatzen ari dena? Etxien gaztie deko guzenak etxe bueltan behitzie baino ez dau. Eta ja datu zehetzetara joanezkero, lehenko oinama bostegun UEMako ordezkarizek agerraldi bat azterketa bat egin eurek eginiko azterketa bat orkestu abiet legebiltzarrien, eta gertatzen da biena, nire itziz, ez dakit olako ez gure tremendista izan gure, baina tragedizia bada. Zeuren datuen arabera, udalerri euskaldunetan guretzako idealak esan udalerrizetan, Ondarru, Elgeta, Motriku, olako udalerrizetan, ikusten da, lehen hezkuntzako umiek gizien ikusten da bien telebistakatie klan telebista dela. Eta bikoitza da ikusleen kopurue zerekiko, ETV irurekiko. Zer gertatzen da?
aztertu biko gunke, ume horrek ez teki inungo arazorik euskeraz ikusteko, ez da jakintza falta, esan digun txiai edo eskuntzei leporatu altzeakon kontu bat. Kika Munarrizek oso ondo azaltzen da, esaten dau, eskuntzak emon dau, emon bierreku, emon dino emon leike gehiago ez, baina emon leike onaino. Hortik aurrerako ja beste esparru batzu dira, izi aldize eta ikusentzunezkoek. Zer pasetan da, gazte horrekin, hori sinema euskarasekoek erabiltzen da bien metafora, oso polite da, eta da Tomate Orlandoren metafora. Eta da, zuk ume bat doitzen baduzu Tomate Orlando jaten, ume horrek ez da jangureko eta hori ikusten du etxietan etxeko tomaterik. Naiz eta hobie bertako izen, baina zapore eta testura horri ez da hobitute. Eta zer pasetan da, hain da eskaintza handize dauena gazteleraz, eta euskeraz hain murritze da, ze ETV3, ez da gain asko aldatu da, baina esan Doraemon, Xon Arritxua mutu esana, eta holan, buklien ez, denpora guzti ez da eskaintza handirik ume horrek erakarteko. Askoz beha eskaintza handi zaue dau gazteleraz. Orduen, ume horrei eskaintzen espotzezu edukirik euskeraz, ume horrek joko dabie erderazkora. Eta oituengo dia horretara, eta ja, belaunaldi galdu bat izango dela, esan leikez, gero gatzi izango da, ume horrek gazte egiten dienien, euskerazko, bueno, gana ez digultauko euskeraz, ze momentuz bintzet ez da fikzinorik, nahikorik euskeraz ikusteko plataformetan, asteburu baten ikusi zenkez euskeraz dauzen danak. Orduen, bada nik uste oso kontu herri bezala oso kontu estrategikoa da ikusentzunezkoe, ze gaur egun kultura ikusentzunezkoe die. Gaur egun hizkuntza ikusentzunezkoen bitartez transmititzen da neurri handi baten. Etxien, da hori, engenke hariketie, zemat ordu egiten dugu zen gure semalabakin berbetan, eta zemat ordu egiten dabi zeure pantalla baten aurrien. Oso desoreka handize dau. Orduen, gure badugu hizkuntza bat, kultura bat, balixo batzu, mundu ikuskera bat transmitidu, ikusentzunezkoek, giltzarri die eta oso estrategikoek. Eta ez dakit, herri honetan ondino horreaz jabetute dauzen agintarizek. Eta nola egindakioke aurre egoera honi, ikusentzunezko plataformetan euskarazko kuotak esarriz, ezaterako izan daiteke irtenbide bat, nola ikusten duzu? Hori kuotena da, azkenien resistentzia kontua da, eta plataformetan zeo zer euskeraz eskaintzeko, euskarazko produktuek egon behar diez, eta plataformentzako igual behar bada ez da interesgarri zegoen. Behitu behar duene da, zema diru inbertitzen dan hemen euskarazko sinema gintzan. Eta kopuruetara behitute, ikusten du hemen urtien Eusko Jaurlaritzak 2.300.000 euro gaztetan da bezala. Kataluniak 18.000.000. Eta esango ez, abeste realidade bada, gehiago die beste bai, baina Andaluziak geure kopuru bera gaztetan dau. Valentziak 5.000.000 gehiago. Hemen ez badau finantzia inorik, hemen ez da ongo euskerazko edukirik. Oso entzunaben mai inguru baten koldo almandoz, eta oso ondo azaltzea benez. Berak egin dau euskera zein dan azken serie bat ETB-en, Ondarraleak, eta egin daue bai intimidat serieko zuzendarietako bat izen da. Bizetan produktora bera da, euskal produktora bada. Serie bizek, eta bera konparau egitea ben. Zataben, Ondarraleak egiten, agertzen diezan kotxiek, gure kotxie die, agertzen dan umiek, gure ez da ginoren semie da, lagunai eskatu dutzeu itxasontzi, edana oso modu prekari zuen. Intimidad egiteko, gaztau da, bierdan dirue. Hizkuntza da arazue? Ez, intimidad egin alzan oso euskeraz goiti bera, oso modu naturalien, ganea kontetan dau, historia universal bat, geure realidadetik, geure lekuetatik, egin alzan oso ondo euskeraz. Dirurik badau horieteko? Egon badau. Inbertitzen da horretan? Ez. Eta orden, inbertitzen ez da, eta danok ikusi dugu oso posik intimidat. Eta seguruenez intimidat, euskeraz izen bazan be, oso posik ikusiko ginule. Eta bada modua be, gure burue mundua erakusteko, bai. Badau politika sendorik horretarako? Ba ez, ez dau. Eta bier bada, diru publikoaz, igual ezin leke kompetentziarik olako plataforma, mundu mailako plataforma handi batekin. Bai, alegintxo bat egin lik.
Eta esate baterako, azken datu, azken hileetan, euskeraz emitidu diezan pelikulak eteben, zor etebek deko oso papel importantia, 0. Erderaz, 150. Orduen, desoreka hain da haundize, ja ez dino maia berien egotia, ja ez da gehiago hori emoten dago ameskerizia bat dela, baina desoreka itzela da. Eta hor dau, ez daudelako benetako apostu bat horretako. Orduen gure gaztiek zelan ikusiko da entretenimendue fikzio euskeraz eskaintzen ez bada. Eta, ETB-en alde esango gauzatxo bat. Bai pasau jata, gauza bat urtietan pasau ez jatana, aurreko kanpoen ibilinaz, baina aurreko aste baten, etxien 5 bizi gara, eta 3 gazte, ustot, 3 egun jarraizen ETB bat ikusten egon ginen. Osalako entretenimendu programa, hau naufragoak, beste hori zukalda, nolako neskalagun etopetako, dana alakue. Eta orduan zegu, harritu nintzen zanaben, zenbat egun jarraitzen ETB ikusten. Bai uste dut entretenimenduen arruen badabizela apostu bat egiten. Eta nik uste dut horrek denporiaz bai ukingo dabela beren emaitza. Zen nik uste dut asko bizi izen garela, ETB batek aldendu egia den euskal publiko, esan dugu. Eta guk lepu emonguntzen ETB batik, zezaben ezer eskaintzen. Eskaintzen hasi danien, hasi gara bueltetan nik uste dut. Eta nik uste dut nino asko emoteko dekola. Eta alde horretatik nik hori, beren balizu emonen bitzen, uste dut hori oso ondo dagoela. Eta dinot, hor emaitza hori, on hori egon bada, segaitik ez fikzioen. Goazen, arrakasta itzela izen da, gure gaztiek dinot, etxietan parikoetan batzen ziren pizza jateko eta hori ikusteko, jentik erantzuten dau, eskaintzen danien jentik ikusten dau. Eta lortu bidana da, jente hori mantentzie epe luzien, eta horretarako ez da besterik. Edukinek euskeraz eskainin bidea, eta horretarako finantziazio bida. Ekoizpen propio ez gain, azpitituluekin edo eta bikoizketekin hori ere oreka hori mantentzea lortu daiteke? Azpitituluera batetik legez izen bidaz, hor ez dago eztabaidarik. Legez irisgarritasun legeen gaitik dana azpititulaute egon behar da. Gainera, gaur egun dauzen hizkuntzaren teknologiekin egimen artifiziala, nahiko merke, harine eta kalidadeko da. Orduenik hori eztabaidatik edo ekuaziotik kanpo itxiko nuke, hori da bai ala bai bete berdan kontu bat. Bikoizketan bai nik uste dute indartu bidala, ze gu herri txiki gara eta gu eta realidade printzipio haitik badakigu ezin dugule, naiz eta diru gehiago inbertidu fikzioen, ezin dugule konpetidu mundu mailako produzioekin hori holantzi da. Orduen, bikoizketa beste bide bada, baina bikoizketa da oso peluzera zaindu bierdan lan bat. Zer pasau izen da azkenengo urtietan? Goratzen dut, etorri zirela parlamenturo indala 3 urte, euren egoera azbarraiteko, eta ez euskuen bila profesionalak 2 bakarri geratzen ziren. Beste danak, taberna baten lanien, edo beste dozein lanetan. Bikoizketa ona izeteko, zu behar dozu aktore asko. Behar dozu, ibilbide luziedekon, inbertsio bat behar da, eta oso epe luzera. Eta egondan kapital edo ondare hori, azkenengo urtietan galdu egin da, guztiz, galdu, zapuztu egin da. Orduen da, apur bat, utzetik hasi behar dugu, eta hori indartu. Eta gana esan bezala, gehiago produzidu da jatorrizko berzioen euskeraz, baina bada egize, ezin dugule konpetidu orduen, beste bide bada, eta gero topauko gara Tomate Orlandoren problema horrekin. Oitu egin beharko dugu, bikoizketa euskera zentzuten ze, urtietan gaztelera zentzuten ibili gara, gero oitu egin gara beste ahots batzuetara. Eta hori bada oso epe luzera egin beharreko lan bat. Euskaraz ari garela beste erpinetako bat da lanean, administrazio publikoan euskarak izan beharko lukeen edo duen tokia, izan ere azken aldian berriro ere ikusi dugu ez, nola epaitegietatik egiten den hizkuntza politika hori, salaketa batzuk tarteko, baina epaitegiek ebazten dutela euskara eskakizun jakin bat diskriminatzailea izan daitekela, zer iruditzen zaizu gertatzen ari den guztia? Hori beste eskandalua da, epaitegiekin bidabiena da legia bete.
ez da hor ezin dago epaile batek beren iritzi personala edo irizpide personala legera eruen. Legia oso argitze da, eta hori holan bete behar bada, eta nik uste otor ez dagoela eztabaidarik ezin gaitu eruen, ez dakit, 30 urte atzera denporan. Hori irizpide oso garbize da, eta da, legia argize da, legia bete. Badeku lege bat, lege zaharra da, bada egize, eta igual barriztu beharko litzikena, baina legia argize da zentzu horretan. 15 urteko EPEA jarri dute Euskalgintzaren Kontseiluak elak eta labek, administrazio publikoa guztiz euskalduntzeko bide eta prozesu horretan nola baloratzen duzu? Guztiz lotute dau hezkuntza legiaz. Hezkuntza legiek esaten badau 16 urteen bueltan, 16 urte barru, oin ume diesenak, jaixo barri dienak 16 urte barru, danak hezkuntza sistematik urten biherko dabie bebirekin. Orduen, belaunaldi hori betetan bada, hezkuntza legie holan betetan bada, ez da egongo inungo arazorik administrazioe euskalduntzen joeteko. Persona batek 16 urterekin ja eskuratu leke administrazio publikoen lanpostu bat. Belaunaldi aldaketa bat dabil momentu honetan, jente asko jubilauko da, lanpostu berri horretan argi eukinje zein dan helburue eta argi eukinje eta oinartino, hau da, hezkuntza lege barri honekin bermatutu da, baina hezkuntza oindekun hezkuntza lege epe sortu dauz euskaldunek. Orduen ikuste dut ez dauela gaur egun 30 urtetik berako persona bat eta euskeraz ez dakizena oso despistauta ibili dalako edo ia motibo ideologiko politiko bat dekolako. Orduen, hemen lehenetxi didana da geure dekun eskubideye administrazioen euskaraz atenditzeko, gu atenditzeko. Ez da eskubide, ez da hanbertan lan egiteko eskubide da, atentzio hori euskaraz jasoteko. Orduen ikuste dut oso egingarri izen leikela 15 urteen bueltan euskal berenetako borondateri badau. Oso egingarritxe da eta oso modu nik uste gainera nahiko naturalien, ez? Danok ipini biko gero aldetik, alegin baten biharko dugu, uste danok egin izen dugule, gure bizitzen zier, eta baina uste guztiz egingarritxe eta guztiz mesedegarritxe izango dela. Euskarak Euskal Herritik kanpo ere badu bere lekua, eta horren adibide izan da, azken asteotan ospatu den Argentinako Euskal Aste hori, hamarkada luzeak daramatzatela hori ere ospatzen, ez? Eta bertan diaspora Euskal Etxeak duten papera ere ezinbestekoa, nola baloratzen duzu, bertan izan zarelako, zer modu joan da? Badi urte batzuk joeten azela Euskal Estera, baina ondino be, harritu itenaz, zelan izen lehiken, ez da hemendik ez da izemat, 1000 kilometrora, persona batzuk igual egundo Euskal Herriz zapaldu ez da bienak, euskeraz etie eta euskeraz ondo etie. Itzela da horredeko balizue eta oso benetan eskertzekue eta eredugarrize da. Gero pasetan dira olako txoke kulturalak, Euskal Aste honetan esate baterako pasabiatan badau familia bat, Patagonian, eta ni betik oso politi izan zen neskato batekio, 6 hilebetekue, eta jaixo zanien beren amak idatzi izten bitu. Jaixo da Patagoniako lehen Euskaldun zarra. Bere Euskaldun barritxe da, eta euskeraz oso ondo egiten dau, eta iritsi notzen oso politez, zelako zera. Eta beren gizona jatorri, ez da jatorri euskalduneko, italiano, da izetez familizia, ez? Baina badabil euskeraz ikesten, da ganera ez deko lotzarik eta oso ondo. Eta lehen guen eurekin egon nintzen da, Andriak ez hauzten, zaio gizona izatzen, zaio esan jasuneri nire ez hauztezune. Eta, tipu eguen oso txokaute edo, bertan Euskal Jaizien egon zan Euskal Herriko dantzatalde bat. Eta bera belarriz ipinia ben. Eta entzua bezan danak erderaz bertan. Eta orduen berak, ezia behien daitu, ez? Eta esan ongi etorri Euskal Herrire, ez? Holanda Euskal Herrize zoritxarrez, gaztien artien, segun zelekuteko diesan, euskeraz, ez daiten, eta bera ikusite, Argentinian bertan, Patagonian, Andria Euskaldun eukela, etxakun buruen kabitzen, eta hori da kontraste hori, han bizi dana. Eta diasporaz ari garela ere, eta Euskal Herriak mundu zabalarekin dituen zubi horiek aipatzen ari garela ere,
aipatzekoa duela gutxi Durango eta Montevideoren arteko itun bat ere sinatu dutela, Euskal Herriak Uruguairekin duen zubi eta lotura horiek indartuta, zer iruditzen zaizu, zer lotzen gaitu? Oso politi izen zan, ze ibili ginen gu pandemia horretik gestino horretan ekimen hori sortu zan Euskal Etxe batetik, Montevideoko Euskal Herria Euskal Etxetik, eta gero pandemiak apur bat bertan bera, atzeratu hilabenez, kontu da Bruno Maurizio Zabala Durangarra zala, eta bera izen zala Montevideo hiriko fundatzaileetako bat, eta handau estatua bat, euredekie kale bat edo biribilgune bat deitzen dana Durango, eta Durango ondeku guk Montevideo izeneko kale bat, eta ni eta nire belaunaldiko asko han jaixo ginen, orduen badeko oso lotura emozionala. Eta, hori da oinarrize esan daigun, baina egin dan zenidetze horrek lagundu dau, eta lagunduko dau, zubigintza lan horretan lan iteko ez. Euren esperientzietatik guk ikesteko, eta eurepe gure esperientzietatik eta arlo askotan gizarte arluen, kultura arluen, ona eurek etorri zien, eta ezetu abiesan hemen Euskal Herri bat ez beduran galdeko proiektuek, baina baite Mondragoiko kooperatibak ezetu abiesan, Azpitiko Dinamo, eta esan oso pozik ikusi abiesan proiektuekin. Oin, bueltako viaje tokoko da, eta Durangoko ordezkarize, jombiko da bien Montevideora, eta hanbe badau zer asko ikesteko, asko ikusteko, eta gero maila humanoen oso polite da, hartu emona eitie, bertako gentiaz, oso polite da. Gero zera Pepe Mujika bebilduzkun bideo bat, hori ospatzeko, eta oso borobile izen zen. Durango nein zen jai bat horretarako, publikoa izabaldute, eta nik pentsona, azte egun buruzuri baten izen zen, da pentsona, 50 lagun batzen bagara posik. Eta San Agustin aretu, eta ez daki 50 lagunentzako usteo leku edekola, goraino, leporaino beteta egon zen, jente oso posik eta oso esperientzia politi eta aberasgarri izen da. Jason Agirre, Bilduren legebiltzarkidea, eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei gonbite ditarren da gero zuen erarte. Horrengo arte. Eta tarte baten ostean izango gara bueltan, solasaldiari ekiteko, gaurkoan gurean izango ditugu Alaitz Argandoña eta Joserra Becerra, orain arte. Drila da euskaraz jantzia, begira ni ez naiz jankia. Hautazken baten, jaten ematen ez diren jakia. Itzak zenbakiak nik, ez dakit zenbatia. Zergatiak sortu dizkite bakiak, aurkezten dizuet nere terapia. Badut askilaino eta ekaitz nere barrura begira. Ez dakit beti nabilen gara izan berandu da hemen goizegida. Nik ere maiz gaitz bilakatu dut ene desira. Ni errateko pres naiz, entzuteko prestaldira. Uztaren ia ere txita, hasia gara biltzen, harri guztien artetik, harri gara loratzen. Batek aztarazi nahi izan zuen Auzolan azere indako Hazi guztiak nekez Birrinduko dituztela haien harriez Uztaren ila iritsita Hasiak gara biltzen Harri guztien artetik Arrakalak bilatzen
Etengabea da egunero jasotzen dugun informazioa. Horregaitik, garrantzitsua da fokoa zabaldu eta haren testuingurua aztertzea. Horretarako aukera galdu ez dezazuen, astelehenetik ostiralera gaurkotasunaren gakoak aztertzen, identifikatzen eta zuei helarazten arituko gara, goizez eta arratsaldez hemen gurean 11 telebistan. Ehun ekonomiko, politiko, instituzional eta gizarte zibileko ordezkari esanguratsuak izango ditugu Bilboko platoan zuzenean. Horrez gain, esparru ugaritako adituekin berriak aztertuko ditugu eta eztabaidarako tartea ere zabalduko dugu platoko solaskideekin. Horrela aktualitatearen 11 ertzak zuzenean zuenean izango dituzue Bilboko, Iruñeko, Donostiako eta Gasteizko erredakzioetako lantaldeek albistegi zerbitzuak eguneratzen jarraituko dute. Euskal Herriko albisteak. Euskal Herritik 11 telebistan. Zuzenan ala nahiera, erne izan. Egunero lege solasaldiari ekingo diogu, horretarako gaurkoan gurekin ditugu Alaitz Argandoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Eta Jose Rabecerra ere, eguerdion. Kaixo, Leire. Bueno, gaurkoan urriaren 19 honetan, bularreko minbiziaren aurkako eguna dugu gaurkoa, beraz gaurkoan ikerketa eta baliabide gehiagoren aldarrikapen eguna ere izango da. Datuek diotenaren arabera ez, Euskal Autonomia Erkidegoan urtero 1.800 emakumeri antzematen zaie gaitza, hori izango litzateke 5 kasu egunean, Nafarroan gutxi gora bera kasu bat, baino gehiago izango litzateke, hori bat azbestekoa, beraz, agendaren erdigunean, kokatzeko eta osasunari dagokionean ere kontuan hartzeko gaitz bat da, ezta? Bai, zoritzarrez denok ezagutzen dugu norbait, pairatu egin duena, eta nik uste dute hori kezkatzekoa da. Gero, betiko kontua, osasungintzan dauden inbertsioak salatzea ze gutxi diren edo ze egoeran gauden, nik uste dut garrantzitsua dela eta horregatik nik uste dute ospatu behar dela, ospatu hitza olako egunak. Eta baita ere, zenolako aldaketak egiten ari diren efizientzia hitza erabiltzen, ez? Batzutan esaten dute daukagunarekin egingo dugula hau edo bestea, eta nik uste dute zerbitzu publikoetan horretaz hitz egitea onartezina dela. Metastasia da eragiten duen, heriotza eragiten duena, eta 10-tik 3 eragiten die metastasia hain zuzen ere, honetan ere beraz prebentzioan jarri behar da fokua, eta hain zuzen ere Arabako elkarte batekin, bularreko minbiziaren elkarte batekin hitz egin dugu, Asama da hori eta sakonean ezagutu dugu beraien lana. Bularreko minbizia emakumeetan diagnostikatutako minbizien 130% da. Aurten minbiziaren aurkako elkarteak estimatzen duenez, EAen 1720 gaixotasunari, baina desberdintasunak daude bularreko minbiziaren motaren arabera. Bularreko minbizi metastasikoaren bizi iraupena 125 da 5 urtera. Eta hau, 185 hortatik oso urrun da. Zenbatekoa da urtean detektatzen diren bularreko metastasikoak guztienetako 5% dira bularreko minbizien metastasikoak. Ikerkuntza eta berrikuntzak dira gaitz honen erantzunak, eta haiei esker gaur egungo bizi iraupena 185%koa da. Minbiziaren aurkako elkartea da minbiziak gehien eragiten duen erakunde sozial eta pribatua. 525 proiektu ditu zabalik eta bizi iraupen txikiko minbiziak, eta bularreko minbizi metastasikoa dira euren lehentasunak. Gizarteak kontzientziatuta dago elkartearen iritziz. Osasun saileko detekzio programak duen harrera onak erakusten du. Euskadiko emakumeen artean, urtean zer egiten diren programen hartzaileen emakumeen, biztanleriaren 180ak egiten ditu frogak. Tasa oso altua da. Eta hor ikusi ezakegu sensazio edo hausnarketa horren ondorioa.
Aipatu dute, ezta? Detekzio goiztiarra dela gakoa, getxoni aurre egiteko ere, Josarra? Bai, minbizi honen kasuan oso garrantzitsua da prebentzioa eta aurrez aurre hori detektatzeko momentua. Baina nik gogoratu nahi dut bebai, beti aipatzen dugula ikerketa beharrezkoa dela epertainera eta egia da, baina egunez egun minbizia gainditzera laguntzen dituzten pertsonak, hau da, sanitarioak oso garrantzitsuak dira eta Alaitzek aipatu duen bezala, oso garrantzitsua da begiratzea geure osasun sisteman nola dagoen pertsonal hori eta ze baldintzatan daude emakumei bere bidean laguntza eskaintzeko. Gainera hori prebentzio lana da oso garrantzitsua eta gainera hori askar arrabatzen baldin bada, hobeto konponduko da arazoa eta gainera nik uste dut hor murrizketak egon direla, itxaron zerrendak luzatu direla, gero zelan dagoen hor lan egiten duen erizainak eta plantilla osoaz esken finean askotan salatu dute beraien egoera zein den, dinot gurutzetako matronak, hemen basurtoko bihotzeko kirurgiaren langileak edo, eta olako gaixotasun bat daukasunean, edo zein gaixotasunean daukasunean, gertuko harrera da oso garrantzitsua. Eta zelan laguntzen zaituzte ibilbide osoan zehar, hori dira batez ere nik uste dut laguntzailerik onenak, eta nik uste dut zaindu behar ditugula, eta nik uste dut gaur egun ez ditugula zaintzen. Lehen harrera da bide osoan zehar daukasun gertukoa, hori, bide zai horretan eta ogor horretan haien babesa sentitzeko, gero familiaren babesa bebai garrantzitsua da eta egoera pertsonala garrantzitsua da, baina arlo sanitarioan edo osasun arloan hori sentitzea talde bat dagoela zure inguruan hori babesten eta laguntzen ezinbestekoa da. Babes emozionala ere beharrezkoa delako, ez? Horrelako momentuetan. Hain zuzen ere minbiziari aurre egiteko prozesu osoa egiten zen lehen Donostiako ospitale onkologikoan, eta pazientek eta langilek diote orain ez dela hala, hain zuzen ere zentroaren desintegrazioa salatu dute, larun batean egin zuten manifestazioa, enpresa batzordearekin batera, eta egoerari buruz hitz egiteko bat egingo dugu, zuzenean, Sandra Barkaiztegirekin, bera da onkologikoko pazientea, baita ere erabiltzaileen batzordeko kidea, eta lehen pertsonan kontatuko digu zein den egoera. Eguerdion, Sandra? Batu bezala, ez? Ez kestak zer gertatzen den teknikoki arazok izaten ari gara, bi aldiz entzuten dugulako, saiatuko gara berriro ere Sandrarekin konektatzen, baina ez dakit horren gainean zeo zer dakizuen, ez? Larun batean esan bezala manifestazioa egin zutelako Donostian, onkologikoaren egoera hori salatzeko, lehen zentro horretan egiten zelako prozesu guztia, baina orain desbideratzen delako zentro batera, bestera, eta honek noski baitxaren zerrendak luzatzen ditu, prozesua luzatzen du, eta minbiziaren bezalako gaitz baten aurrean, ez? Horrek dakarren ondorio guztiekin, beraz kezka egon badago. Bai, printzipioz nik uste dute, olako aldaketak egiten dituztenean, batez instituzioek egiten dute, eta nik uste dute oso garrantzitsua dela, bai plantillaren iritzia eta bai pazienten iritzia, azken finean dira eguneroko jasoko dituzten edo pareatuko dituzten ondorioak, ulertzen dut jendeak eskatuta egoteaz, azken finean prozesua izan beharka da gero eta errazago, eta holan ez dute erraz jartzen, gainera gaizorik baldin mazauz ez dituzu indarrak, olako ibilbide luze bat egiteko edo frogak ambulategian, beste frogak beste leku batean, batzutan ambulategietan, ez dakite zeo zerrengatik, baina adibidez, baldin badeko zu reservorioa, ez dakite oso ondo zelan kudeatu, oza dinot, badauz gauza batzuk horregatik dauz espezialitateak, ez? Eta orduan, nik uste dut oso garrantzitsua dela,
dana leku beren egotea gainera, holan egongo zara beti jende berarekin, eta esaten duguna da, babesea ez da bakarrik teknikoki edo osasungintza dagokionez, baizik eta emozionala, ez? Osea, nola zauden erizain berdinarekin, hori, reservorio garbitzerakoan, edo kimioa behar duzunean pairatzerakoan, zauz jende berdinarekin, eta horrek bebai laguntzen du, pentsatzen dugun, baino askoz gehiago. Eta gainera, olako gauzak gertatzen direnean, eta itxaro, bai, zerrendak, ilusatzen baldin badira, jendea pribatuetara joango da. Privatizazioaren arriskoa hor dekogu bai, eta nik uste dut batzutan bai gainean ipini behar dela, behin eta berriro, ze batzutan energiarekin gaudenean komentatzen, ate birakariak entzuten dira, baina eski osasungintzan askotan gertatu da, egotea pertsona bat arduratuta, ez dakizen esparruan, eta gero egotea enpresa pribatu batean. Gainera, deustun egon da mendeko goimeku, dauz hainbat proiektu, etekinak ateratzeko arlo honetan, eta hori... Onkologikoan hori ere argi ikusten da, jende asko ez dakielako edo uste duelako Osakidetzan barrenatuta dagoela, baina guztiz ez da horrela, langilek Kutxa Fundazioaren egiten dutelako lan, eta horrek ere zerbitzuan, emandako zerbitzuan eragina duelako. Saiatuko gara orain bai berriro ere bat egiten, Sandra Barkaestegirekin, aipatu bezala, ez daukagu Sandra Barkaestegi, esango dizuet aurrerago berarekin konektatzeko aukera izango dugu. Eta gero, komentatu dugunaren arabera, badirudi lokalak badaudela eta dauz gutxi erabilitakoak, ez? Osa dinot, lekua badago, ordan ez dute oso ondo ulertzen, zergatik aldatu dute lekuz hainbat proa, ez? Nik uste dute hori bihotzeko kirurgiarekin gauza antzekoa gertatu da, osa lokalak badaudela, gainera nahiko berri daudela, eta pasatuko dute hainbat zerbitzu gurutzetara, eta jendea ez du ulertzen, orduan, efizientzia hitz erabiltzen dugunean, niri gustatuko litzaidake jakitea noraino heltzen den, eta gainera nik uste dut hori gardentasun bat egon beharko dela, eta erabakiak hartzerakoan informazioa trasladatu behar da, ze bestela, dinot, pazienteek eta langileek ez dute ulertuko edo ez dugu ulertuko. Onkologikoaren kasua oso deigarria da, eta aipatzeko modukoa da justu egun honetan, ze orain dela 50 urtetik sortu zenetik ona, hasieran kutxak sortutako eta kudeatutako zentru osagarri batetik ona, bi erronka izan ditu. Lehenengoa izan da publifikazioa, hau da, kutxak sortutakoa publikora izatea, eta bigarrena, osasun aldetik, harrera integrala eskaintzea, zuk aipatu duzuna. Eta ez bata, ez bestea. Ez dakit zenbat urte daramatzagu esaten ez dela publikoa, publifikatu behar dela, legebiltzarrean eskatu zen orain dela 10 urte eta 10 urte geroago horrela jarraitzen du, erdi pribatua edo osagarri gisa, baina eskaintza hau da, harrera integralaren ikuspuntutik ere atzera pausoak eman dira. Orduan, pena da, hainbat eta hainbat emakume eta pertsona atenditu ditu urte hauetan zehar, eta hainbat profesional onak bere lana itzela egin dute aurrera eramateko zentrua eta bere ospea, eta hori alboratzea eta baztertzea ezin dugu ulertu, ez da? Bai, aipatzen duzuen bezalaxe, ez da, onkologikoaren pazienteek eta langilek ere esaten dutelako zentroa ia hutsik dagoela, ez dela ia erabiltzen kimioterapiarako bai, beste bakuntza batzutarako bai, baina ez dela zentro integral hori aurreko urteetan izan dena, egun bat bakarrean hainbat froga desberdin egiteko gai zen hori, ez da. Ez dakit zein nolako interesak egon daitezkeen deslokalizatzeko, nola ikusten duzu egoera guztia? Hau zuzen ere minbizia bezalako gaitz bati buruz hitz egiten ari garenean, ez? Interesak ez dakigu zer dagoen atzetik, baina susma dezakegula da Osakidetza orokorrean dagoen kudeak eta txarra kutsatu da onkologikoa azken finean.
Osakidetzaren inguruan kokatuta dagoen hori zentru osagarri gisa, eta Osakidetzan nabaritzen dugun kudeak eta kalitatearen galera, hor ere islatzen da. Orduan, ez da kasu isolatu bat, da erreflexu bat nola dagoen euskal osasungintza. Bai, kezkatzekoa dana da, batzutan zenbakia hitz egiten dutela, ez? Osa, igual, informazioa eskatzen duzunean, haiek zenbakia hitz egiten dut, eta zute, batzuk dauz hemen, beste batzuk dauz hemen, igual, mediku batekin edo biekin, ezakin non kokatuta, erabil dezakegu ezakiz ere egiteko, osa, horrezegatik itzi dira hainbat zerbitzu Bilbon, Samurrekoa itzi zan zenbakia hitz egin ostean, eta Deustuko gaueko arretape bai kendu zen, jende gutxi joan zelako, eta orduan zenbakia hitz egiten dugunean, zerbitzu publikoetan normalean pikutara doaz, azken finean da Bilbobusa batekin ez dituzu etekinak aterako, baina beharrezkoa denez mantendu beharko duzu, eta nik uste dut gai honekin gauza bera gertatu behar da. Bai, baina hala izango balitz, itxaron zerrendak ere zenbakiak dira, eta horiek luzatu egin dira, eta minbiziaren kasuan justu itxaron zerrendak ez dira onargarriak, bat ere onargarriak. Orduan, ikuspuntu horretatik baita zenbakiak kontuan hartuta, kudeak eta eredu hori porrot egiten du, eta porrot egiten ari da. Orduan, hori aztertu behar da, eta oso ondo azaldu behar da, eta adi egon behar gara, hori, zuk aipatu duzun, Leire, bai langileek, bai erabiltzaileek salatu dituzten gabeziak, ahalik eta azkarren konpontzeko, bestela, seguru, egun honetan, hori, medaia hartuko dituzten hainbat eta hainbat politikari, horiek ere erantzuna eman behar dituzte kezka horiei. Eta osasungintzaz gain beste zutabetako bat epatu duzuena ere, hori da ikerketa, ez? Zenbat inbertitu beharko den gaitzuni geroz eta eragoiztiarrago batean antzemateko, ez? Aurreko urtean esaterako, Bartzelonako emakume batek gailu bat asmatu zuen etxean gernuaren bitartez, ez? Detektatzeko, inteligentzia artifizialaren bitartez, nola baiteko zantzurik egon daitekeen minbiziarekin, ez? Beraz, pista bat besterik ez da, adibide bat besterik ez da, etorkizunean, minbizia edo bularreko minbizia detektatzeko gailu azkarragoak edo eta eskuragarriagoak izango ditugula ere. Bai, askotan ikusten ditugu hainbat inbertsio daudela hainbat tokitan, eta nik uste dute beti hitz egin dugu hemen lehentasunak, ez? Lehentasuna zein da, nik uste dut hau izan barko dela lehenetariko bat, ez? Ze gainera ikusten da olako inbertsio batekin zenolako ondorioak dakartza, ez? Zuk aipatutakoa, ez dakit zenbat diru kostatuko den hori, baina segurazki ez dakit abiadura handiko trena baino gutxiago. Adibide bat jartzeko, ez? Baina batzutan gauze diru hitz egiten eta ez gara konturatzen ari nora joaten den gure dirua, ze azken finean gure dirua da, eta lehentasunak ipintzerakoan beste batzuk hartzen dituzte, ez? Eta hori da igual kezkatzen nagoena. Bai, eta gainera, osasungintzan ikerketaz edo inbertsioetaz ari garenean, beti pentsatzen dugu makineria aurreratuak edo, eta agian ez da hori izan behar. Igual, sentsibilizazio arloan edo prebentzio arloan ere gauza xumeak egin daitezke eta aurreratuak bebai, hori detektatzeko minbizia, hori larria izan baino lehen. Orduan, ikuspuntu horretatik ikerketa era integral batean ere ikusi behar dugu. Osakidetzaz ari garela ere, aste honetan izan dugu beste berri bat, ez? Eusko Jaurlaritzak 2005 lanpostu finko gehitu dizkiola Osakidetzari, osasun sailburuak Sagardui andereak adierazi du hori mugarria izango dela behinikotasunarekin amaitzeko. Entzungo dugu lehenik eta behin. Osakidetzako egiturazko plantilla handitzea erabaki dugu.
azken 20 urteotan izan den handiagotze zabalena da gaurkoa. Zehatz mehatz, 2.967 plaza gehiago eta horrek 30.000 lanpostutik gora jarriko du Osakidetzako egiturazko plantilla. Osakidetzan izandako handiagotzerik Zabalena Sagardui sailburuaren hitzetan, zuek begi honez ikusten duzue iragarpen hau, ala sindikatuek bezala ere zuhurtzia sartu duzue? Egonkortzeko plantilla, egonkortzeko baliogarria baldin bada, ondo dago, baina pixka bat gezurti izan da iragarpena. Lanpostu horiek existitzen ziren, bazegoen jendea lanean, eta orain bai, egonkortzen dira, baina ez da plantilla lusatzen. Ofizialki bai, baina lusatuta zegoen hasieratik. Eta gero, lehen arretaren kasuan, beste ikuspuntu bat dago. Eta da, kontu bat da lanpostuak sortzea, eta beste bat da betetzea. Eta momentu honetan, ez dago medikurik, ez erizainik, lanpostu horietara joateko prest. Eta zergatik ez, lehen arreta dagoen egoera kaskar honetan, jendeak ez du lanpostu horietan lan egin nahi. Nahiago du Alemaniara, Frantziara, Suediara joatea, han gehiago irabazten dutelako eta bere lanbaldintzak hobeagoak direlako. Orduan, ikuspuntu horretatik ez dugu ezer konpondu lanpostu horiek sortzean. Eta ikuspuntu horretatik ere, pixka bat gezurti ere bada. Alaitz. Bai, guztiz adoz, hori entzuterakoan, baina zen gauza bat eskatzen zana, baina kontraesan batean sartzen dira, haiek esaten zuten arabera, ez zegoela jendera, zuke aipatu duzuna, pres egoteko edo ez zegoela jendea prestakuntzarekin olako postuetan sartzeko. Orduan, olako gauzak esatea ez dauka zentzu handirik, orokorrean. Eta gero, komentatu duguna, nik uste dut, lehenengo eta behin, lan baldintzetan hobekuntzak egon beharko dira, jendea pres egoteko ara joateko. Azken finean, jendea ez du nahi lehen arretan lan egiteko ez dago pres. Baina dauderako olako lan baldintza kaskarrak. Eta lehen komentatu duguna, hainbat esparrutan, baina batez ere osasun gintzan, langileak porrot dauz oso nekatuta, krisietan dauz, bebai depresioetan, jendea oso txarto pasatu du pandemia garaian, eta orain, are gehiago, jendea joaten da, kejatzen da, beraien aurrean, nik uste dut, dagoen egoeran, hobekuntzak egon beharko dira, eta gero, sortu behar dituzte lanpostu gehiago, eta ez dakit zenolako pausoak eman aldiren, jende gaztea sartzeko medikuntzan edo erizainan ikasketetan, ez? Nik uste dut hor, dauz hainbat esparru non inbertsioa oso garrantzitsua den, eta holako gauzak entzuterakoan, nire gustatuko litzaidake jakitea langilek zer pentsatzen duten holako adierazpenak entzutean. Gutaz barre egiten ari dira, dinot, zuk esan duzuna, ez? Gezurritzaz dugu esango, baina bai da aurpegi garbiketa bat. Noiz eta orain. Ez dakit nora, hauteskundak hor dauzkagu, eske dana da apurtxu bat hola. Langile horientzat garrantzitsua da pausu hori, azken finean aurrekontuen ikuspuntu batetik finkatzen dituzu lanpostu horiek, existitzen ez ziren lanpostuak agertzen dira, eta orduan lehen ez zeneukan eskubiderik, ez da aukerarik lanpostu horietara sartzeko, orain badaukazu, orduan finkatzeko ikuspuntu horretatik ondo dago, baina ez da nahikoa ez lehen arreta, ez osasungintzaren egoera konpontzeko. Eta gero, zuk aipatu duzu, ikasketetan plaza gehiago onartzea, bai, Espainiako gobernuak ere hala hartu du erabakia,
Baina, erabaki hori ere ez da nahikoa, zuk ikasten duzu, baina gero, lan baldintzak edo lan egoera edo 60 paziente ikusi behar baduzu egun batean, pentsatzen duzu beste espezialitate batera noa, edo atzerritara, edo osasungintza pribatura. Orduan, pausu beharrezkoak dira, baina ez dira nahikoak konpontzeko daukaguna. Gaiz aldatuko dugu, egunotako eta hilabeteotako gaia ere badelako energia krisiarena. Atzokoan senatuan entzun genuen, ez, Pedro Sánchez, aurrez aurre Feijóorekin izan zuen eztabaida horretan energiaren inguruko neurri berriak iragarriz, besteak beste galdara komunitarioak dituztenentzako neurriak iragarri dituzte, baita ere kontsumitzaile kalteberantzako deskontuak eta bono sozial hori indartzeko neurriak ere hartu dituzte, eta bitartean, ez, besteak beste, Sánchezek lasaitasun mezu bat bidali nahi izan ziren herritarrei esanez, negu honetan ez dela inor geratuko energiarik gabe. Entzungo dugu. Pero lo que sí deben tener claros nuestros ciudadanos es que no estamos, o mejor dicho, nos estamos preparando para todas las eventualidades y que ellos pueden estar tranquilos. No se van a adoptar medidas drásticas, no va a haber apagones, ni racionamientos, ni ninguna de esas escenas apocalípticas que pronostican los creadores de bulos. A ningún hogar español le va a faltar energía para iluminarse, para calentarse y para cocinar este invierno. Hala, itzer deritzozu. Niri, momentu honetan, apur bat lotxagarria. Lehenengo eta behin, hiritarren hitza esaten dugunean, nori buruz hitz egiten ari gara. Benetan, jende guztia eukiko du aukera olako laguntza edo jasotzeko. Badauz, 11.000 pertsona, estatu mailan eta hemen baita ere, ez daukatela gaur egun diru nahikorik ordaintzeko energia edo dana dalakoa. Orduan, esatean plan, inor ez dela geldituko holan eta ez dakizer, gaur egun badago la jendea horrela. Claro, pentsatzen baldin dago gutako norbaiti buruz, gutariko norbait ez da geldituko argi gabe. Baina badago jendea, ez da helduko hori bonoak edo diru laguntza jasotzera, eta nik uste dut behoi pentsatu behar dugula orokorrean jendeaz, eta esain bete hiritar mota bati buruz. Ado zaude, A ber, nik ez dakit zer gertatuko den negu honetan, eta ados nago zurekin hainbat eta hainbat pertsona ez dutela dirurik ez energia erosteko, baizik eta ez da elikagaiak erosteko, seguruenez. Eta igual hemen Euskadin tresna gehiago ditugu horri aurre egiteko, gero tresna horiek erabiltzen ditugun edo dituzten instituzioek ala ez, beste kontua da, baina tresnak baditugu hori egiteko. Baina kontua ez da negu honetan zer gertatuko den, baizik eta urrengo neguetan zer gertatuko den. Eta epe motxera begiratzen ari dira instituzioak eta gobernuak bebai, eta epe motxa da, negu honetan ikusiko dugu eta urrengoan ja batek daki zer gertatuko den, igual Ukrainiako gudak amaitzen baldin bada, gauzak konponduko dira, baina gehienetan ez dira konponduko. Ze denok dakigu, energia fosilak agortzen ari dira, eta poliki-poliki garestituko da bai geure bizimodua eta bai jendearen egoera zailduko da. Orduan, ikuspuntu horretatik gauza gehiago egin behar dira. Eta energia aurreztu behar dugu, eta ez bakarrik lagundu, jendea laguntzea garrantzitsua da, baina energia aurreztu behar dugu eta beste era batean erabili behar dugu energia. Eta horretaz, hitz egiten da, gero eta gehiago, baina ez nahikoa. Azken fenean arazo estruktural bat da, eta hori partzeak besterik ez da, baina nik mesua trasladatzen duena, edo nik entzuteakoan, pentsatzen du, jende guztia, nes eta bakarrik negu honetaz hitz egin, denok eukiko dugu, baina ez da denok, ez da egia, eta tresnak baditugu, eta igual Euskalaren gehiago, baina tresna horretara heltzeko irizpideak izan beharko dira malguakoak, informazioa egon beharko da, ez dakit, era zabalago batean, badauz ONG batzuk daudela bakarrik kudeatzen edo laguntzen jendea olako tresnetara llegatzeko, nik uste dut, ez dakit, olako mesu, ez dakit direla, ez dakit, niri
lotza ematen dit olako gauzak botatzea hain erraz, modu erraz batean. Gehituko nuke, energiako enpresek egiten dituzten iruzurrak zigortu behar dira, eta ez da egiten, orduan hildo horretatik hainbat eta hainbat pertsona bere dirua galtzen dute iruzur horiengatik, eta hori ez da zigortzen, orduan, bai, arrazoia duzu, baina, suposatzen dut, eztabaida horretan, eta Feijóo aurrean, Feijóok egingo zuela zuenarekin konparatuta, pues igual bai, inorez da geratuko, eta igual Madrilen zailtasun gehiago edukiko dituzte, ez dakit, baina egia da, epemotzeko neurriak bakarrik indarrean jartzea, eta epe ertaineko neurriak alboratzea ez dela ideia ona. Dena niri iruditu zait mezu populista bat. Izan da, como... Testu ingurua ere ikusi behazten, ez da? Aipatu dugu senatuan, Feijóoren aurrean, hauteskunde zikloa ere tartean, zuzen ere honi buruz hitz egin dugu gaurkoan Inigoa Dulzildiario.esteko kazetariarekin, hauteskundez gutzua ere hartu diolako atzokoari, baina baita ere sakondu duelako Espainiako gobernuak edo PSOEk hobeto esan da hartu dituen neurri hauen gainean. Nabarmena dena da, hori, deskontuak igoko direla, herritar ezaugarrien entzako, eta horrek ere alde batetik bai aurreztea eta baita ere energia hauen suministro hori bermatzea bilatzen dutela, ez? Gero ere, baita ere nabarmena da nola enpresa handienei prezio erregulatutik ateratzeko behar hori nola jarri duten ere legean, edo dekretu horretan. Errepaso hori eginda, Aldurizek ere kortean ez da entzun, baina esaten zuen, ez da? Azken aldian antzematen duela Sánchezen biraje nola baiteko bat, aurrekoetan jartzen zen fokua beste gauza batzuetan, ez? Energia aurreztu behar da, mezuak zuzenagoak zirela, eta orain neurrietan jartzen ari dela gehiago fokua, epe motzeko neurri horietan, komentatzen zituzten. Bai, eta aurrezpenarena etortzen da Europatik derrigortuko gaituzte, hori, energia aurreztera, orduan, berak esan du, ez gara energia barik geratuko, ikusiko dugu etorkizunean, eta murriztu behar dugu puntako ordutegietan geure kontsumoa, orduan, ikuspuntu horretatik ikusiko dugu. Baina, aipatzen ez dena, eta oso adierazgarria da, hori, deskontu guztiak eta tarifa berriek aurrezten dituzten, jendeari aurrezten dioten dirua, guztion artean ordainduko dugula. Hau da, gobernuak ordainduko die energiako enpresei, eta gero, guztion artean ordainduko dugu zergen bitartez. Orduan, horrezegatik energia enpresak tutik ere ez dute esaten. Eta hori oso adierazgarria da, ze Sánchezek alde agertu da neurri horiekin, baina berak eta ate birakariak ere martxan daude. Oso zaindutako neurriak direla, alde batetik eta bestetik guztiak posible. Ez dira nola nahiko neurriak. Bai, gainera hori arazo struktural bata, argi dago nork agintzen duen, azkenean ez dira instituzioak, baizik eta olako oligopolioak, eta nik uste dut, lehen komentatu duguna, ez da beraiei dirua emotea, baizik eta igual bereitakinei mugak ipintzea, eta hortik hasita guazen gauza konpontzera. Nik uste dut zaila izango dela. Bi aurpegi daude. Alde batetik, pertsona zaurgarriak ez dira galduko, baina energie enpresek irabaziko dute. Eta bi aurpegi horiekin geratuko gara. Eta argindarraren lotutako berri bat ere gaurkoan, ez da topera heldu dela, baizik eta kontrakoa, gaurkoan behintzate hori zehala da, argindarren presiouneko 30 jaitsi delako, 40,4 megabat ordua kokatu delako, bihar zer izango den ikusiko dugu, ez da, hori ze horrela izaten ari delako, eta testu inguru guzti honetan eta energiaren gaineko eztabaida den honetan Gabonetako
gabonetako argiekin zer egin, ez? Eztabaida hori ere heldu delako udaletara eta gobernuetara, ez dakit zuek zen olako iritzia duzuen honen gainean. Jo, ni benetan, pasain urtekoa iruditu zitzaidan flipantea, ez? Badakit ez daukadala lotura zuzen energiarekin, baina ez gaude gabonetan, ez dakiz eta batean argitasuna, ez dakiz hainbat gastu egon ziren, hori gabonak geundela adierazteko, ez? Hori pandemia garen ikusi izan, eta horitariko bat dira hori argiak. Zenbat diru kostatzen diren, denok ordaintzen ditugu. Non kokatzen diren ze oso garrantzitsua da. Gero zoaz auzo batzuetaran eta igualdeko olako boroiltzo ez dakiz zer, eta listo. Eta Bilbo dago topera, ez? Batez ere Gran Biatik joaten baldin bazara, Arenalean bebai dago topera, eta oso politak diren, nire horiek gustatzen zaizkit. Udaletxe bera zelan apaintzen den, eta ikusi dugu udan zehar, nola esaten zuten, hori, leku publikoak itxita, joan Korte Ingelesera hori haize egokituaz gozatzeko, eta murrizketak egon dira, Korte Ingeleseko langileek esaten zuten, godeko haize egokitua nahiko jaitsita, igual amatatu beharko dituzte hori Kortilandia eta olako gauzak lehenago, baina gu jarraituko dugu gure argiak ipintzen, ez dakize, ni kontrasan bat ikusten dut, gai honetan, hainbat gaietan ikusten duan bezala. Baina guztiz kenduko zen dituzke gabonetako argiak alaitzen? Beitu, nik emango niek iguala auzo elkartekoei edo auzoko taldei aukera bat, haiek apaintzeko beraien auzoak. Nik emango nieke lehentasuna horri. Bai igual diru laguntzak, adibidez oso deigarria da nola Bilbo batean Eguberrietako jaiak ospatzeko ez daudela diru laguntzarik, gero hor Arriagan eta Bilbo aretoan ospatzen diren hori ezakit errege gaua eta Olentzero eta Mari Domingiren harrera ordainduta. Haiek montatzen duterako hori ez dute ematen dirua auzoetan. Nik egingo nuke kontrakoa. Ez dakit zer dira, 3.000 euro argi horiek ipintzeko, banatu eta, auskalo zer gertatuko zen, igual auzoetan, ez dakit, egongo ziren beste motatako apaigarriak, eta ez energiak kostatzen dituztenak, beste motatako. Jose Rasuri kontra esanik sortzen dizu gaiak? Bueno, nik pentsatzen dut, eta alaitzi entzun da, oso garrantzitsuak izango direla gabonetako argiak gure sentsibilizazio maila moldatzeko. Hau da, igual itzalita ikusten baldin baditugu, konturatzen gara itzali behar direla argiak ez egunero eta ez momentu guztietan, baina ezki inoiz ez du itzalita ikusten, ez arratzaldean, ez gauean, ez egun sentian, ikuspuntu horretatik, igual zentzuz jokatzen baldin bada udaletxeetatik, oso interesgarriak izango litzateke, edo zuk aipatu duzuna, hau da, jakitea pertsona bakoitzari zenbat kostatzen zaio argia, ezta? Nik argi daukat ez direla jartzen gabonetako giroa alaitzeko, baizik eta kontsumo giroa berotzeko eta merkataritzari mesede bat egiteko. Kasu batzutan merkatariek ordaintzen dute, baina besteetan ez, eta auzoetan ez dira ikusten argi horiek. Orduan, ikuspuntu horretatik ere, justizia sozialaren ikuspuntutik ere nahiko zalantzagarriak dira argi horiek. Baina, ipintzekotan, nik erabiliko nituzke, hori, sentsibilizazio gisa lana egiteko. Argi daukat, ereduak izan barko direla instituzioak. Azken boladan, batez ere pandemia garaian gertatu zan, izan zen justo kontrakoa. Ez irten, ez ospatu, gelitu etxean, eta batean, zen como, oso ondo. Horrezegatik, haiek helarazten dituzte mezuak, eta horrezegatik, haiek dira, kasu honetan, energia aurrezteko mezua, helarazteko tresna aproposa dela gabonetako argiak. Ikustea, gabonetako argiak badaudela, baina igual justu ordu batzuetan eta beste batzuetan ez, edo jendea ikusteko horiek ere
itzaltzeko modukoak badira. Mota askotako iritziak daude gai honen gainean, eta hain zuzen ere Bilboko kaletara atera gara herritarren iritziak jasotzeko. Eta on gainera argizepe bada horrek gitxi gaztetan dabenak orduen, etxate iristen txarto. Berdin zait. Iruditzen zait pixkat, dirua botatzea dela eta energia botatzea dela. Baina, bueno, gustatzen zaionari, pues gustatzen zaio, no? Zeo zer ipini, bai. Baina behingoz, pentsatu, dironentzat oso gogorra da, hori, hilabetero ordaintzea. Gaueko argie bai, behar dan lekuen bai, beha poner por poner ez. Ia erdian bizi naiz eta argiak nik uste dut ondo daudela. Nire iruditzen zait ez dela bat ere beharrezkoa, azkenean, pues, ezakin, da argia gastatzea pana da eta, pues hori. Osea, deko zu bori, milioi bet argi ifiniko zuzela Bilbon, para la Navidad, da hori dirue aldo zu erabili non hor laguntako. Osea, dau jendea kalean, dau jentea sin trabajo, dau gente sin casa, dau gente beha dauela laguntza, eta bai, guk ikustegu gurea, esategu, bai, ze polite, bai, ze polite. Da gero begitan da zuelan, da bestea dau janbarik, da esate oso, igual argi ifini barik, berari moten botxe guiaten, ez dakit, ni enauen ifiniko. Agian jartzea baina gutxiago pistea. Herritarra pago bikogu, nik uste dut, porque geu nahi dugu gehien bat, ez da? Beti goten da jentia, kontra egiten da bena, ez da, hori normal. Nik ez do pentsetan. Gainera, juntak eta horiek, neko jente deki bertan erabitzeko gai hori, eta jentia galdetzu, zabize galdetzen. Hau, nek urtengo da nun. Baina, bueno, nik ez do, egin leke hori, bai, gauza guztizekin egin leke hori. Baina, denpori egaltzen dabe, bai, Hori, begirtuko dabe, eta beti begitzen dabe, zer gaztauko daben gitxiago, eta egez bezaben, eta zizien epintzen horrek argizepe gaztu gitxi dekienak, eta orduen, nik ustot hori erabagize, egin diziela horrek, handiki juntak eta... Nik gitzienez, eskertuko nuke egiten badaute hori ortuaian, edo zin lekutan, ez? Posiblea... Hombre, eskatan bogu igual bai, ez? Nik usteot, osea, behar bozu zeo zer beti eskatu inbezule. Orduen, ingo dan edo ez da hit, beha inbeako sala bai, por supuesto, osea, nik usteot, el dinero del gobierno es nuestro dinero. Orduen, gupe aukibiogu aukerea esateko zerin behar dan horregaz. Nik uste dela bastante klaro baietz, no? Azkenean, jendearen txatira argiak, eta, pues, jendeak erabakitzea nahi ditun piztu edo ez. Nire ustez urteuko zen baiezko aldea. Zen eta Bilbon bizi den jendea azkenean jaio zenetik, hemen bizi egon badira, ikusi dute argiak urte guztietan. Eta ez dut uste kenduko zituztela. Hortxe, eraskotariko iritziak, ez? Baina baino gehiagotan errepikatu den ideietako bat, ez? Argiztapenerako erabiltzen den diru hori zergatik ez den beste kausa edo beste gauza batzuetarako bideratzen, hemen ere atera da, ez? Bai, lehentasun kontu bat da, eta gainera gero igual zauze kide batzuekin, hainbat lekutan ez daukatela argirik, buiara joateko ibilbideetik, ez dakit, gero, klaro, dauz hauek, igual ipini beharko genituzke guztiak, ditugun guztiak, baina ez Bilbo zentroa baizik eta hori, venga, guazen bai, auzoetara, eta badauze, ibilbide batzuk oso segurak ez direnak ez, eta arajun, eta hori gabonetako argiz beteta. Ez dakite, hori ideia polita izango litzatek eta behintzat hor ematen duzu zerbitzua, ze bestea da bakarrik apaintzeko eta ez benetan leku seguruago egiteko edo ez dakit. Nik gauza bat esango dut bakarrik. Jendeak erabakitzeko informazio osoa eduki behar du. Bestela, nik bai, nik ez, porque me gusta, ez, zuk jakin behar duzu zenbatekoa da, kostua, diruz eta gero klimarentzat edo ingurumenarentzat, eta gero geure poltsikotik zenbatekoa da ordaindu behar duguna, eta gero erabakitzea lehentasunak, zuk aipatu dituzun lehentasunak, igual elbide honetara ez, eta beste batera, edo orduan erabakitzekotan
informazioa izan behar dugu. Baina gabonak ez normalean lotzen dira soriontasun momentu batekin, kontsumismoarekin ere ez, edo ez, baina oro bat diote. Lotzen da horixe ez, soriontasun momentu batekin, adiskidetasuna, laguntasuna, ez, horixe da bidali nahi den mezua gabonetan, ez, eta argiak hortxe ere jokatzen dute paper bat, ez duzu uste? Bai, batez ere nik uste dut mezua trasladatzen duten askotan da erosi, ez? Eta kontsumitu. Bai, hori da. Kontsumitu energia, kontsumitu produktuak, erosi, orduan, bai, nik onartzen dut eta horrezegatik ez naiz argindarraren kontrakoa, baina jendeak informazioz osoa izan behar du, eta gainera beste eredu batzuk eduki behar ditu, ikusteko, ze gabonak bizitzeko, ze irtenbideak edo ze bideak ditugu, eta ez bakarrik bakarra. Eta hau da. Eta apaintzeko hainbat gauza daude. Ni eskoletatik ibili nahi zenez, ni flipatzen dut, jendearen irudimenarekin egiten dituzten gauzak, eta gauza berziklatuekin, eta igual mesoa trasladatu behar duguna da hori. Guazen apaintzera gure herria, gure hiria, baina hori, beste eru batean. Hori da. Beste eztabaida bat izan daiteke ere gabonak zertarako eta zergaitik, ez? Daukiko dugu, horixe ere beste egun baterako utziko dugu, alaitz, kanpaina bat abiatu duzuelako, Bilbotik, hain zuzen ere, guk ere bai kanpainia, Bilboko euskararen erabilera gatik, kezkatuta zaudetelako, batez ere aurren egoera. Bai, aipatu dan moduan, ni hainbat ikastetxetan ibiltzen naiz astero, eta konturatu gara, hori, umeen arteko harremanak erdera utzean egiten direla, ez? Eta ikusi dugula nola maila jaitsi den, nola erabilera jaitsi den, eta kezkagarria da, eta zelen pentsatzen genuen pandemia garaian izan zala, etxean egon dut, igual etxekoek ez badute euskera berba egiten, barduan haiek ere ez dutela erabiltzen, baina ikusten duguna da maila jaitsi dela, erabilera jaitsi dela, eta horregatik hainbat jende elkartu gara, batez ere umeekin lan egiten dugunok, hanpoko jendea, baina baita ere begiraleak, eta hori aldarrikatzeko badala momentua hori aldatzeko, ikusten duguna da, behar dutena da erreferenteak eukitzea, eta orduan prestatu ditugun gauzak dira kultura arlokoak, adibidez, igande honetan hasiko da kanpaina eta izango da paiazo mundial batzuekin, txintzeta klipa eta txorroskilloekin, 5 erditan kafe antzokian, baina hainbat ekimenak egingo ditugu, umeak ikusteko euskara polita dela eta erabiltzea ezin dugula beti lotu ikasketekin. Horrelako kanpaina beharrezkoak dira, ez da, baina erronka izango da horiek urtean zehar eustea, ez? Eta justu momentu honetan Euskaraldiarekin oso momentu aproposa da, baina Euskaraldia gauza bera da. Euskaraldia izan behar da urte osoan zehar. Datetaz hitz egiten ari gara, ez? Gaur hitz egin dugu minbiziari buruz batez ere, eguna delako, ez? Eta askotan hemen komentatu dugu, ez? Azaroaren 25ean hitz egingo dugula beste gai bati buruz, eta Euskararen egunean, batean guztiokara euskaldunak, eta gometza deko jarrita, ez? Baina nik uste dut jarraikortasun bat eman beharko diegula gai guztiei. Dena dene, hortxe, guk ere bai kanpainia, hainbat eta hainbat ekitaldiz beterik datorrena, datozen egun, aste eta datorren hilabete dako ere alaitz. Ezkerrek asko gaurkoan izategatik, barkatu, zer gehiago getu? Ez, hori da plana, hori da plana. Hori da plana. Dena den, hemen egongo garen ez, honetaz hitz egingo dugu. Hementxe, utziko dugu sola zaldia gaurkoan ere, eskerrik asko alaitz eta jozarra gaurkoan izategatik, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Karolina Suarez lankidaren eskutik, ondo izan.